Itxaroten ari zarenean, irudimena gortzen denean, aleginak nahiko ez direnean, gutxinaka ilusioa itzaltzen da, alduguna egiten ari garen. Lagunak bazazen eta esan zuztien oso divertigarri zala eta aurten probatzia gure nauen eta apunta ginen. Da plan bat lagunen artean itxen gaun eta ni lagunekin guzteta jateko datia. Kirol batzuk izaten die taldekoak diena, beste batzuk bakarkakoak, baina asko taldekoa die bai. Eta ez bakarrik euren arteko hemen ikastetxe honetako ikasleak diela bakarrik, beste ikastetxe batzutako umiekin berkartzen die. Orduen harremantzeko era politxa izan daikela lantaldian eta kirolak. Egunerokoan presa, goiziltzen dira ametsak, goiziltzen dira ametsak, goiziltzen dira ametsak, goiziltzen dira ametsak, goiziltzen dira. Begirada jaikita zerura, bueltan zoaz abia. Nik uste oso ondo neurtuta dauela eta etapa bakoitzeko garapena hain ondo dauzain juta eta uste oso ondo etorri jakiela garapen hortan poliki joatia, gero nausitxan errendimendura bideratuta zenean garrantziak entzotzi irabazte galtze horrei, frustrazioak asko ere gutxiago iraute hotze, kudeatzen dabela asko zure hobeto auron emozio edo frustrazio horrek oso ondo eruten dituztela, erun dauen mailaketa horregatik. Abesti honekin. Inbitauko nituzketanak eskola kirolean parte hartzera eta batez be etxetik landu bidan zerbait da. Zuk balio emoten gotzazu eta ikusten bada umeak momentu hortan zerbait positiboa eta baliotzua dala, umeak erreakzionako hau beti ondo. Goiziltzen dira ametsak, bide berrien aukera.